bertan berri albistegira, gaur gurekin platoan izango ditugu Zapore elkartetik Mariano Galarza eta Mikel Aranguren, baina orain has gaitezen betiko edukiekin. Gaur 2022ko otsailaren 14 da, ikus ditzagun zeintzuk diren gaurko efemerideak. Gaur bezalako egun batean, baina 1901 urtean, Madrilen Doña Mercedes Infanta Don Carlos Borboikoarekin ezkondu zen protesta handiaren artean. Doña Mercedes Alfonso XIIIaren arreba zaharrena zen eta Asturiaseko printzesa izan zen bizitza guztian, anaia jaio zenean hau egin baitzuten Alfonso XIIgarrena hil berriaren ondorengo. Urte batzuk beranduago 1929an San Valentin eguneko sarraskia, Al Caponek beste banda bateko kideak hiltzeko agindu zuen. Egun berean, baina 1934 urtean, Paco Rabanne jostun eta moda diseinatzaile gipuzkoarra jaio zen. Bukatzeko gaur bezalako egun batean, baina 1989 urtean Iranen, Ruhollah Khomeiniek mundu guztiko musulmanak deitu zituen Salman Rushdie idazle anglo-indioa Bukatzeko gaur bezalako egun batean, baina 1989 urtean Iranen, Ruhollah Khomeiniek mundu guztiko musulmanak deitu zituen Salman Rushdie idazle anglo-indioa erailtzeko Los versos satánicos obrak islama ofenditu zuelako. Ikus ditzagun orain gaurko albisteetako lerroburuak. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira, gaur otsailaren 14 da astelena, hauek dire Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Nafarroko gobernuak hobekuntza esanguratsuak egingo ditu 121 errepide nazionalaren azken zatian, Zunbila eta Endarlaz artean eta inbertsioa 30 milioietara igotzea aurreikusi du. Nafarroko gobernuak elizan sexu abusuen biktimak aitortzeko legea bultzatuko du. Nafarroko torturatuen sarea elkarte berria aurkeztu dute hainbat ordezkari instituzional, politiko, sindikal eta sozialen babesarekin. Laneko osasun zerbitzuak ez irauli zure bizitza kanpaina sustatu du nekazaritzako lanetan traktore istripuak prebenitzeko. Nafarroko gobernuko lehendakariak 112ren lana eskertu du eta SOS Nafarroaren Twitter kontu berria martxan jarri zana baloratu. Ollo kontseilariak AEKak antolatutako korrikaren egitaraua ezagutu du. Hezkuntza departamentoak 10 euroko murrizketa aplikatuko du 0-3ko haur eskoletako eskolatze tarifetan eta erabateko debaldekotasuna errenta txikienetan. Eraman nazazu dantzatzera David Anozibar pintorearen margo proposamena Ziudadelako bolborategian. Pasa gaitezen aste honetako agenda errepasatzera. Bihar otsailaren 15ean arratsaldeko 7:00 Nafarroako Antzerki Eskolan bertso sorta dramatizatuak bertsoaroa 2022 dagozkionak. Sarrerak 5 eurotan salgai Naeren webgunean eta partaideak Aner Euskitze, Aize Arana, Leire Vargas eta Oiana Arana izango dira. Otsailaren 16ean asteazkena Maitane Perezen eskutik ipuin kontalaria San Pedroko liburutegi publikoan arratsaldeko 6:00. Otsailaren 17ean osteguna gazteen bertso saioak Katakraken arratsaldeko 7:00. Otsailaren 18ean ostirala arratsaldeko 8:00 elkartasun kontzertua Zentral Kafe Antzokian Zaporeak antolatuta. Otsailaren 19ean larunbata bertso jasa bat-bateko jolasa 8 eta 12 urte bitarteko haurrentzako bertso tailerra goizeko 11etan Txantreako Salestarretan. Bestalde, egun berdina baina arratsaldeko 5etan Atarrabiako kulturretxean, Urrak eta Lapurrak bigarren helburua parkea salbatzea haurrentzako zinea. Bukatzeko larunbatean arratsaldeko 8etan Untza eta Arroba Estesa Burlatako kulturretxeko antzokian.
Aztertu ditzagun gaurko egunkarien azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Lerroburu nagusiak dioenez, Nafarroan langabeen 70%ak derrigorrezko edo oinarriko ikasketa baino ez ditu. Ondoko lerroburuak dio PP Voxen esku geratu dela Gaztela eta Leonen gobernatzeko. Beherago egunkaria Grisez azpimarratu duenez, COVID pasaportearen amaiera eta beste murrizketa batzuk Nafarroan. Honen azpian argazki batek lagunduta horrela idatzi du egunkariak. 2021ean 19 haur minbizi kasu diagnostikatu ziren. Goiko aldera itzulita hori azpimarratutako lerroburuetatik lehendabizikoak horrela dio, martxa txapelketa Iruñean. Bigarrenak ordea dioenez Arrasateren berritzea agerian. Eta hirugarrenak bukatzeko 100 urtetik gorako saltokiak aipatzen ditu Kaferrotxek Iruñeako saltokien itxiera sorta batik gehitu zaiola adierazita. Orain Diario de Navarrara pasako gara. Egunkari honen lerroburu nagusiak dioenez, PP Gaztela eta Leonen irabazi du eta Vox beharko du gobernua osatzeko. Ondoan egunkariak gorriz nabarmendu du etaren biktimak gobernuaren eta EH Bilduren arteko akordioaren aurka azaldu direla. Beherago argazki batek lagunduta hurrengo lerroburuak horrela dio, 30 edo 40 beirekin ezin da bizi. Goiko aldera itzulita Diario de Navarra Grisez azpimarratutako lerroburuetako lehendabizikoak horrela dio, haurren minbiziaren bizipenak Nafarroan. Bigarrenak ordea horrela dio, Arrasate eunen klubean, eta hirugarrenak bukatzeko horrela dio, martxa protagonista sadarraren ondoan. Gararekin jarraituko dugu orain, azalaren lerroburu nagusia, Itziar Astigarraga Gurutzetako ospitaleko pediatra buruaren aipua da eta horrela dio. Garrantzitsua da pediatrako hitzordu presentzialak berreskuratzea. Ondoan Garak jakinarazi du Kongresuak Mordaza legearen erreformari ekingo diola berriro. Beherago argazki batek lagunduta Jose Arregi gogoratu dutela zizurkien nabarmendu du egunkariak. Bestalde Michel Etxekoparrek kartzelako doinua hitz bildu duela azpimarratu du. Bukatzeko hurrengo lerroburuak dioenez, Realak eta Alavesek garaipen bana lortu dute Granadaren eta Valentziaren aurka. Euskal Herria irratia bukatzeko. Lerroburu nagusiak dioenez, hilaren 27an ospatuko dute Iruinkokoa. Bestalde hurrengo lerroburua Rosika Iriarteren aipua da eta horrela dio. Historian lehenengo aldiz torturaren ondoan ikusi ditugu Nafarro ordezkariak. Eta bukatzeko Arrasateren osasunak nortasuna berreskuratu duela azpimarratu du Euskal Herria irratiak. Ikus dezagun orain gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena zein den. Gaur astelena giroa hotzagoa izango da eta zaparradak botako ditu. Goizaldeko frontaren ondoren itsasotik zaparradak sartuko zaizkigu, bereziki goizaren amaieratik gauera bitartean zaparradak sarri botako ditu eta noizbehinka gainera gogotik egin dezake. Ez da baztertzen trumoiek aitzak jotzea eta txingorra egitea, batez ere ipar isurialdean. Temperaturak bestalde nabarmen egingo du behera eta elur kuota 1000 metro inguruan egongo da. Gauean 800 eta 900 metrora jaitsiko da. Mendebal eta ipar mendebaldeko haizea tarteka harro ibiliko da bereziki kostaldean, mendi inguruetan eta Ebro ibarrean. Asteartean orduek aurrera egin ahala egonkortzera egingo du. Goizean eta goizean goiz oraindik zaparraden hondarrak geratuko dira bereziki ipar isurialdean, eta elur kuota 800 eta 1000 metroren bueltan egongo da. Egunak aurrera egiten duen heinean aterruneak gero eta luzeagoak izango dira eta ostarte batzuk agertuko dira. Bestalde elurkotak eta temperatura maksimoek goranzko bidea hartuko dute eta mendebal ipar mendebaldeko haizeak indarrak galduko du eta arratsaldean hego mendebaldetik finkatuko da.
Gaurkoan Zaporeak elkartetik Mariano Galarza eta Mikel Aranguren etorri zaizkigu platora gurekin hitz egitera. Kaixo, biei? Kaixo? Bai, kaixo egunon. Zer modu zaudete ongi? Ongi, oso ongi. Ederki, ongi. Bueno, konta iguzu pixka bat Zaporeak ze helburu markatu ditu 2022ko edo ze ekintza motak egingo dituzue? Bai, bueno, Zaporeak normalen egite ditu ekintzak, dakizuen edo ez, baina janaria biltzeko, gero refuxiatuei laguntzeko. Pandemiaren dela eta orain egon da nahiko geldirik, ekintzak eta gehienak ezin ziren, eta, bueno, orain berriz 2022ra, planteatu dugu berriz martxan jartzea, zenbait ekintzaetan berriz hastea, eta martxan pixkat arintze horretan, ez? Geldirik egon garen momentu horretan pasatzea beste fase batera. Bai. Eta, bueno, zuk aipatu duzu COVID-arena, pandemiarena, geldiarazi duela pixka bat elkartea, zergatik? Bai, zer Mikel Dipolpiz? Bueno, azkenean ezin elkartzea hau, ez, edo, no? Eta gauza asko egiten ziren lehen aurretik janari bilketak, ez, agian zapatia bilketak egin dira, eta azkenean talde lagunen artean ezin elkartze hori, ezin organizatu eta gelditu du pixkatxo bat, ez? Bai. Bestetik ere, ara ere joan gara, voluntariok eta joan gara ara, txandetan ere janaria prestatzeko, eta pandemia garaian ere horrek moldatu edo frenatu behintzat egin du, ze joan behar zinen lehenago kuarentena bat egin, eta hori jende askori ere atzera egin du. Horretan ere frenatu egon gara edo pixka bat geldirik. Aurrera joan dira gauza guztiak ez dugu erabateten edo, baina bai izan dira motelduak ekintza guztiak. Esan duen bezala, hemengo ekintza asko ere ziren nahiko kopuru handiekin egiten zienak, ez dakit festa batean, eman pintxoak edo egin festa eta ezin zien egin, beraz, guztia egon da pixka bat horrela, atzera edo geldirik, nahiko geldirik egon da. Eta orain, otsailaren 18irako kontzertu solidario bat prestatu duzu, orduan zertan datza kontzertu hori? Bai, bueno, kontzertu hori, bi talde parte hartuko dute, horretan dago Musutrok taldea dago, horrek bersioak eta egiten dituzte. Horiek sortu zutenetik holako kausa solidarioetan eta emateute dirua, erabat, eta orain ere badago beste parteide bat, orain ez du buruan zein. Hori, bandada, beste taldea, bandada eta Musutrok. Bi hori parte hartuko dute. Bueno, hori zentral aretoan izanen da, 18an, eta horre irabazten den guztia dena zuzenean joango da Grezian dute refuxiatuei laguntzeko janaria edo beste gauza bidaltzeko edo pixkate gure jantoki edo tokia aurrera edo sukaldea martxan segitzeko. Hori da helburua. Hori da, bai, gero kontzertu hasiko da arratsaldeko 8etan, ez? Atea irekirak izango dira 7 eta 4 bai? Eta hori, eta sarrerak eros daitezke zentral webgunean, eta hori, 10 euro, aurretik, 13 lehiatian, esango da. Bai. Eta ekintza mota hauek egiten dituzuenean, zema jende asaltzen da adibidez 18irako, hori zenbateko presentzia edo aurre ikusten duzu? Gure helburua edo gure nahia esango nuke betetzea, hori guztia betetzea, ez? Areto betetzea, orain ez ia kopuru muga, lehen zegoen kopuru muga kenduta, hori betetzea. Egia esateko, lehenagotik ere egin dira beste 2 kontzertu izan dira, estilo horretako 2 kontzertu solidarioak izan dira, eta bai lortu genuen horietan ere, ia areto betetzea. Mugitzen gara asko gure laguna, gure zirkuluetan, eta hori zabaltzen du gure prensan, telebistan horietan ere saiatzen gara zabaltzen, zuri esker ere hori zabaltzen da, eta normalean erantzun ona izan da, eta orain ere espero dugu erantzun ona izatea. Erantzun ona betetzea ez bada, ia betetzea. Kasi betetzea. Kasi betetzea, bai. Bai, izan behar dute horretan ere badagoela
fila zero deitzen duguna, horretaz joaten ez direnak, joan nahi ez dutenek, badute aukera emateko edo harteko sarrera bat, eta diru hori ere zuzenen bidaltzeko. Behintzen laguntza Laguntza bidaltzeko. Bai, hori da. Oraintxe bertan, zein da errefuxiatuen egoera zergatik, prestatu zuen 18 kontzertu hau? Bueno, egoera orain duten egoera da nahiko kaskarra, beti esan da oso kaskarra, baina orain berez hori, neguarekin hotza handia, gero irletan dauden kanpoak eta ari dituzte isten edo errefugiatuek ari dituzte eramaten denak Atenasera, eta Atenasen daudenek daude oso egoera kaskarran, kaleko egoerak, gero bajeretan sartutak, agian piso okupatuak eta lakoak edo lokal okupatuak edo eta, baldintzak kaskarrik esango ziren kasi onak baldintzarik gabe, inongo baldintzarik gabe. Bai, azpimarratu edo pixkate sakontzeko ez, beste dataile bat ematearren, lehen zen Moria izeneko kanpos, erremu erraldoi bat, 20.000 persona baino gehiago ere ziren, oso baldintza txarrean, baldintza oso kaskarrean, hori izan zen zute famatu hori eta desegin zen, erabat kiskali zen dena, eta kendu zen, desegin zen. Horren, esperantza gutxi ezagutzen genuen, baina zuek bazuten esperantza, behar bada hori desagertuta, eremu txikiagoak, hobeak, eta egingo zuten eta hientzako errefuxiatuei baldintza hobeak, baina hori zen gertatu. Bai eremua txikitu da, lehen ziren 20.000, orain momentu honetan 2.000 persona inguru daude bakarrik, beraz, baina ze egin dute, asko bidali dute Turkiara berriro, beste asko baldintza okerrenetan edo daude beste eremu batzuetan, eta momentuetan Atenasen ingune pilatzen ari dira asko eta asko baldintza nahiko kaskarretan. Orduan gu ikusten dugu oraindik ere Zaporeak badugula zer egin gure lana hor dagoela, eta orduan segituko dugu, da nahi dugu bultzatu berriz eran segitzeko, behintzat janari duin bat guk esaten dugu emateko, egunean egon mantentzeko beharra eta haien egoera kaskarrare delako. Horri pizka bat, egoera. Zuek hemen zaudetenean, janari bilketak eta kontzertuak eta egiten dituzue, baina beste ekintza mota egiten dituzu edo ara joaten zaretenean, nola lan egiten duzue? Ara joaten garenean lan egiten dugu sukalde batean eta azkenean bagara pintxe batzuk, ez? Azkenean gehien bat nik uste dut gure lana dela ara joan, han zer dagoen ikusi eta hemen gero trasladatu eta esan, zer gertatzen ari den hortik eta bai. Berez, aipatu dugu gutxi gora bera, baina beraz dira hemen gu garen voluntarioak eta bi lan tipo izaten dira, alde batetik ara joatea eta han Mikelek esan duen bezala sukalde batean, sukalde laguntzaileak edo gara, ez gara teknikoak, tipula txikitu eta beste prestatu eta janari ontzietan jarri eta lana hori izaten da. Eta gero, hemen dagoen beste lan bat, eta lan hori da dirua lortzea, eta dirua lortzeakin batera badago jendearen kontzientzia pixka bat zabaltzea, hango egoerare hemen ona trasladatzea eta esatea, adibidez momentuetan, edabidetan eta ez dago errefuxiatuen egoera ez gaitu kezkatzen edo ez da lehenengo planoan, baina gu esaten dugu oraindik hor dago. Oraindik hor dago eta egoerak kaskarrean daude eta segitzen dute. Orduan gure lehenare izango da hemen gaudenean hori ere zabaltzea. Eta lortzen duzu zuek espero duzuen zabalketa hori edo ez dakit nola esan, oihartzun hori hemen? Oihartzun hori, bueno, hori interpretazioen arabera izateke ez, asko da gutxi. Alde batik ikusten dugu Zaporek nahiko finkatuta dagoela, horrek esan nahi du, erantzun ona. Eta normalean egiten dugun ekintza guztietan, izan daiteke egin dugulan janari bilketa, esne bilketa, edo arropa, edo olako festetan, eta hori normal erantzun ona jasotzen dugu, da jendea ematen digu erantzun ona, eta hori. Baina gero bestatik ere, segun nola ikusten duzun, esan zu bai, baina gero jendea ez da kezkatzen edo, egoera hor dago. Egoera hori ez dugu
baina hori parte horretan dugu. Gutxinaka gaina ez da. Bai. Eta orain elkarrizketa ikusten ari den adibidez ikusle batek parte hartu nahiko balu, edo lagundu, edo zuekin Zaporeak elkartearekin lan egin, zer egin beharko luke? Webgunean, ez? Zaporeaken webgunean, eta orain ez dut gogoratzen nola zen zaporeak.org. Bai, Zaporeak elkartzen hau Zaporen webgunean badago aukera, adibidez, batek joan badu, ara demagun hilabete bat udan edo zerbait laguntzeko, horietan badago zerrenda bat apuntatzeko, kontatuko dute ze baldintzetan, edo nola, edo noiz, eta hori guztia. Laguntza eman nahi badu, izango du banketxe baten zenbakia eta horretan laguntzeko, eta gero gurekin, Iruñakoekin kontaktatu nahi badu, aski du guretako telefono bat hartu eta hori, eta gu sartzen dugu gure taldean edo ematen dio aukera holako ekintzetan parte hartzeko, laguntzeko edo hori erresa da. Eta adibidez, aipatu zuen bezala, hasieran, pandemiarengatik pixkat geldiaraz egin da, ez, dena. Orain, esan duzu berriro hasi nahi duzuela edo hasi barzaretela ez mobilizatzen, eta ze helburu markatu dituzu 2022ko edo zer ekintza mota egin nahi dituzu eta zer lortu? Bai. Ez dakit, galdera, galdera zaila da. Bai, da gutxinak nahi duzu ez egotea izitiru horrela batean. Alde batik argitu, Zaporek baditu demagun toki diferenteak diela, berez lekurik handiena edo partaide gehiena ditut Donostian dago, hau berez han sortu zen, hango elkarte batean eta sortu zen hasieran, eta dute egoitza eta hori dena dugu hor, eta administrazio eta pixka bat hori. Gero, badia talde diferentea, Iruñan, Gasteizen edo eta bar, Irunen eta beste bat, eta hor bakoitzak ere nahiko independiente edo egiten ditu bere helburuak eta planteatzen ditu. Orduan, helburuak esaten zu, helburu orokorrak, denan artean planteatzen duguna, lehenbiziko helburua da gure lanarekin aurrera segitzea, hau da, lehen esan duzu bezala, beharra hor dago, esatea beharra aurrera nora erantzuten dugun. Beharra momentu honetan ere, behar bada 2022an igual aldatzen da, ikusten ari gara ere beste beharra batzu badiela Atenasen ere badaude, toki diferentetan, denetara zinailegatu, ikusi behar dugu ze tokitan efektiboagoak edo beki laguntzen aldugun. Momentu eta zentraturik gaude Lesbosen, eta hor segituko dugu 2022an eta aurrera ere, baina ez dakigu. Beti egoera nahiko aldakorra izaten da, hor ere muetan, eta askotan gu egokitu behar izaten dugu helburuak eta dena, segun zer den egoera. Eta orduan ikusten dugu egoera zaila eta dela, egoera politikoak eta hori horrela bai da. Esate batako, esaten dutenan itzulketako da devoluciones caliente eta holako gauzak gehiago gertatzen ari dira. Eremu handiak eta izten militarizatzen eta izten ari dira, eta gure lanerako askotan oztopo gehiago izaten dira, eremuan sartzeko, kaso batuen ezinezkoa da, eta plantatu behar du gabe nola egiten dugun lana. Askotan hori zaila da, orduan nahiko aldakorra, eta askotan helburuak ez dugu planteatzen oso epe luzerako ezin dira bete, orduan askotan plantatu behar dira epe motzerako. Eta epe motzean, momentuz, Lesbosen badugu antolatuak eta ongi lan egiteko, segituko dugu horretan. Baina bitartan ere ikusten nondik nora aldatzen diren egoerak. Hori helburu orokorrak eta hori. Iruñako eta Iruña eta Nafarroko helburu zehatzak eta hori badira ekintza gehiago antolatzea edo egingo ditugu, momentuz ez du gehiegi zehaztu, baina hasi gara martxan eta hori lehenbizikoa da kontzertu, baina gero izan daiteke beste bilketa batzuk eta beste ekintza batzuk ere egitea. Iruñan ere ari gara ere zenbait zabalkundean egiten eskoletan, zentroetan eta institutoetan ere egiten ditugun ekintzak edo zabaltzeko ere ematen dugun ekintza batzuk, eta ondorio zen normalen egiten dugu janari bilketak eta horiek, gero bialtzeko eta orduan hori guztia, lehen esan dugun, geldirik egon dena berriz ere gehiago da gauza diferentek izan beharren, martxan behintzat jartzea eta horren arabera egokitu. Oso ongi.
Eta adibidez, lan egiteko aipatu duzu, Donostian sortu zela, eta orduan, hiri ezberdinetan dauden, ezakit nola deitu egoitzak edo nukleoak, nola lan egiten duzu elkarrekin? Edo nola lortzen duzu ez, elkarrekin ekintza berdinak egitea? Bueno, lehen zaizu bezala, ez dakite, egoitza eta bulegoak eta hori Donostian daude. Eta gero, nahiko antolakuntza irekia dago, eta hori, berez, lanean baldin badago zen persona talde bat edo baldin badago, normalen helburuekin bat egiten duena, laguntzen dio. Orduan, Iruñan badago, Irun, Gasteizen ere egon da talde bat, Bilbo aldean egon dira, eta gero badia taldetxo batzuk edo igual laguntza puntualak eta egiten dituztenak, demagun janari esne bilketak bat, eta badago talde bat Alsasun, taldetxo bat edo oso jende gutxi, eta esaten dugu egin behar dutela hor, eta egiten dute. Eta, behar dutena, laguntza behar dutela, igual eskatzen digute guri, edo gueten gara ara. Badago kontakto bat, persona guztien artean, ez da oso itxia edo esaten oso modu itxia, ireki xamarra da, eta beharren arabera ere moldatzen aldena. Eta hori, badago kontakto bat, batzuk eta besten artean, eta azken finan denak helburu bera dugu, janariak eta bestea biltzea, ara bidetzeko. Orokorrean bagara nahiko, independenteak ez, bakoitzak, eta gero hori, joan den urtean egin genuenean esne bilketarena, edo janari bilketa eta tal, agian egoten dela nola Donostitik, ez, egite dute... Dena elkartzen da, dena biltzen da, azkenan gara almazen edo biltokia hor badago, dena bidaltzen dara, eta hie badakite bidaliko duten Lesbosa, edo beste toki batzuetan ere zenbait momentutan egin dute. Sirian bertan ere egin dute janari batzuk ailegatu edo beste erakunde baten bidez, bidali, edo arroparenak eta beste tokietara ere bai. Baina, hori, normalen hori egite dutena da Donostitik. Gu biltza eta ere bidaltze eta hie. Egingo luketen. Eta orain elkarrizketa bukatzen joateko, azkeneko galdera, ez da galdera, baina zuen txanda, nahi duzuena aipatzeko orain. Ez dakit, orain hori berez ostiral honetan dugun kontzertura hori jendea animatu ez, tortzeko, aportatzeko eta hori, ez dakit asko. Nik beste gabe kontzertu etortzeko bat, eta gero ere azpimarratu nenuke oraindik hor segitzen dutela, errefuxiatu, hor esan nahi dute Grezian daude asko, baina beste tokietan ere, errefuxiatuen egoera edo mundu honetan dugun egoera nahiko zaila konplexua da, eta hor askotan ahaztu egiten dugula, baina oraindik segitzen dute, eta bizi baldintzak ez zaio hobetu nahiko kaskarren daude eta nahiko txarrak. Eta orduan gogoratu eta kontuan hartu ere dugu. Oso ongi. Orduan bilei eskerrik asko etortzagatik eta informazio guzti hau gurekin partekatzeagatik, baina ikusleekin ere bai. Eskerrik asko. Bale, eskerrak zuheri zabaltzeagatik. Oso ongi, gero arte. Bale, agur. Ikus ditzagun Iruñerriko udaletako albisteak. Iruñerriko mankomunitateak iragarri ditu landa eremuko herrietan 200 biztanletik beherakoetan sortutako gai organikoen eta hondakin berdeen kudeaketan egin behar dituen aldaketak. Iragarri dituen bi aldaketak hurrengo hilabeteetan gauzatuko dira eta 212 biztanleguneri eragingo diete guztira 13.414 biztanle hartuz. Zehazki aldaketa horiek izango dira etxeko eta auzoko konpostajea edatzea eta herri horietan hondakin berdeetarako edukiontziak kentzea. Bi ekintza horiek ahalbidetuko dute hondakin horiek garraiatu behar izatea, ekiditea eta hortaz horrek ekarriko du energia aurreztea, CO2 gasen isurpenak gutxitzea eta in situ edo bertan aprobetxatzea bai konposta bai hondakin berdeak baratzetan eta berdeegunetan.
Barainainen 1.000.000 urratsen erronkaren helburuak ariketa fisikoaren praktika sustatzea eta harreman sozialak indartzea dira lan kooperatibo eta partekatu bati esker. Hilabete batean zehar eta 5 pertsonetako taldeetan gehienez 1.000.000 urrats lortzea du helburu taldekide guztien urratsak gehituz. Erronkaren aurkezpena otsailaren 25ean arratsaldeko 6etan udaletxeko erabileran hitzeko gelan izango da, eta taldeen izen ematea martxoaren 1etik 20 izango da. Material banaketa eta taldeen aurkezpena martxoaren 25ean arratsaldeko 6etan udaletxeko erabileran hitzeko gelan izango dira. 2022ko 28. Barainaingo nazioarteko txontxongilo jaialdia iragartzeko kartel lehiaketa. Nahi duten guztiek parte hartu ahal izango dute 16 urtetik gorakoak izan da beti ere. Pertsonako 3 lan aurkeztu ahal izango dira gehienez originalak eta saritu gabeak. Kartelak aurkezteko epea 2022ko martxoaren 18ean amaituko da eguerdiko ordubitan. Oinarrietan kartelak aurkezteko bideak adierazten dira. Ziudadelako bolborategi aretoak David Anozibarren eraman nazazu dantzara erakusketa piktorikoa hartuko du gaurtik aurrera. Erakusketa mihise gainean olioz egindako erretratu multzo bat da, non gorputz adierazpena mugimendua gailetzen den. Anozibarrek tradizioaren eta errealismoaren printzipioen miresle gisa eskatzen du bere burua pinturan eta gorputzaren irudikapen xeheari heltzen dio ingurune oniriko simboliko batean berrinterpretatuta baitaude, non ez baita falta animalia mitologikorik aurreko mendeetako egile ezagunen pinturen erreferentziak eta antzinako moduen atretzoak. Ziudadelako bolborategi aretoak David Anozibarren eraman nazazu dantzara erakusketa piktorikoa hartuko du gaurtik aurrera. Erakusketa mihisi gainean olioz egindako erretratu multzo bat da, non gorputz adierazpena mugimendua gailentzen den. Anozibarrek tradizioaren eta errealismoaren printzipioen miresle gisa eskatzen du bere burua pinturan eta gorputzaren irudikapen xeheari heltzen dio ingurune oniriko simboliko batean berrinterpretatuta baitaute, non ez baita falta animalia mitologikorik aurreko mendeetako egile ezagunen pinturen erreferentziak eta antzinako moden atretzoak. Bestalde, Iruñeko udaleko ingurumen hezkuntzako taldeak ikerketa zientifikoaren kontseilu gorenarekin elkarlanean tailer bat eskainiko du otsailaren 23an herritarrei hiriko airearen kutsadura beren balkoi edo leihoetatik neurtzen irakasteko. Ekimen honetan parte hartzaileei analisi prozesu bat jarraitzea proposatuko zaie, kanpoko balkoi edo leiho batean jarritako loreontzi baten bidez. Parte hartzea doakoa da, baina aldez aurretik izena eman behar da 010 telefono zenbakiaren bidez. Enrique Maia alkateak hartu du Santiago Bideko udalerrien elkartearen lehendakaritza. Iruña elkarte horretako kide da eta Pablo José Hermoso de Mendoza Logroñoko lehen zinegotziaren lekuko hartu du 2019az geroztik karguan zegoena. Erakundearen 6. batzar nagusian Burgoseko San Juan monasterioan erakunde horretako zuzendaritza batzordeko gainerako karguak ere berritu dira. Hau izan da guztia gaurkoz, eskerrik asko zuen arretagatik eta bihar arte. Txaldeon guztioi. Itzaldia erderaz izango da, baina euskeraz egingo ditut lehenengo hitzak. Alejandro Elizalderen heriotzaren 75. urteurrena bete zen joan den azaroaren 23an.
Etzen heriotza normal bat izen, etzen gaixorik hiltzen, baino etzen gaixotasunaren ondorioz hil. Nazien esterminio programaren ondorioz hiltzen. Denok pentsatzen dugu gerra 45ean bukatu zela eta halaxe bukatu zen, baina nazien esterminio programak hurrengo urteetan jarraipena izan zuen eta Alejandro izan zen biktima horietako bat. 46an hiltzen, bertan zelai hauetan jasan zituen tratu txar eta bizitza gogor muturrekoaren ondorioz. Alejandro etzekien ezer Alemaniari buruz, etzekien ez zuen ezagutzen Alemaniako kultura, ez hizkuntza. Politika ere jakingo zuen Hitler eta nortzen, baina gutxi gehiago. Eta hala eta guztiz ere, naziek eraman zuten konzentrazio zelaietara hiltzeko asmoz. Eta gainera kontutan izan behar dugu, garai harretan Alejandro Donibanen bizi zela, eta Donibanetik konzentrazio zelaietara, Melk eta Ebensen egon zen, Matausenik pasata gero, bertara iristeko 3-4 eguneko tren bidaia behartzela, zegoen hemen ondoan. Orduan, horrelako lan hartu zuten, bera bezalako gizona hiltzeko. Pixka bat gaur hori zergatik egin zuten argitzen saiatuko gara. Gainera irudipena daukat Alejandro Elizalde badakizue Elizondotarra zela, baina irudipena daukat herrian ez duzuela sobera ezagutzen norden. EAJ-ko kide ere bazen, baina EAJ-aren historian ere ez dauka leku nabarmenik. Nafarroako historian ere ez da bat ere ezaguna. Eta, gero Elizalde familiak erakutsiko digun bezala, hemen daude, Estatu Batuetako lehendakariak eta Erresuma Batuko erregeak emandako dominak. Eta, Euskal Herrian zenbat pertsonak eduki ditzaketen horrelako dominak eta Churchillen eskutik bat. Orduan, zerbaitegatik eman zioten Alejandrori hau ez. Orduan, hitzaldi honen bidez, ahaleginduko gara pixka bat, memoriaren bazterretan edo ilunean geratu den pertsona hau pixka bat nortzen argitzen. Eta kuriosoa da, baina ondo ikertutako pertsona da. Hemen portadan ikusten duzuen irudi hau, hementxe dago, liburua, Juan Carlos Jiménez de Aberasturiren Camino a la Libertad liburua, eta bertan ageri da Alejandroren bizitza. Ondo aztertutako pertsona bat da. Orduan, kuriosoa da, ongi ezagutzen den biografia bat dela, baina ez ezaguna edo zera. Orduan, ordubeteko hitzaldi bat edo saiatuko naiz egiten, eta bi zati izango ditu. Zerak Iñakik adierazi duen bezala, liburuxka hau atera dute beraiek zera gaurko, eta hementxe duzue Alejandroren bizitza xetasunez idatzirik. Orduan, gaurko zera hitzaldiari buruz pixka bat hausnartu nuenean, pentsatu nuen agian etzela zera egokia bizitza horrela, liburuzkan dagona errepikatzea ahoz. Orduan, beste zerbait ere bilatu nahi izan dut, edo, hitzaldia beste zerbait izan adintze, gainera hemen xetasun osoz duzue zera bizitza. Orduan, pentsatu dudana, momentu honetan, konzentrazio zelaietan egondako Hego Euskal Herritarrei buruzko tesia egiten ari naiz,
Eta egingo dut horrelako ikuspegi orokor bat Hego Euskal Herritarrak nola eraman zituzten konzentrazio zelaietara, eta ondoren Alejandroren bizitzaren laburpen bat. Aleginduko naiz, ikuspegi orokor horretan, hemen inguruko deportatuak eta aipatzen, eta hori, ordu betean edo, gain hitzen ez nuke nahi gehiago luzatu. Bioar, nik deportatuei buruz hitz egingo dut. Deportatuak, zuek hiztegian begiratzen baldin baduzue, deportatu hitzak bai esan nahi du norabait bere borondatearen kontra edo eramandako pertsona dela, baina Europan hori esan dezagun hemen hori ala dela eta Espainian, baina Europan beste esan nahi bat du. Bigarren Mundu Gerra ondoren deportazio hitzak ez du bidaia bera edo bidaia behartu hori esan nahi, baizik eta konzentrazio zelaietan bizi izan zuten esperientzia, eta orduan esan nahi aldatu zaio eta orain Europan deportatua dira konzentrazio zelaietan egon zirenak. Orduan deportatu buruz jardungo dut eta badakizue zertaz ari naizen. Konzentrazio zelaietan egondako pertsonei buruz. Eta beste ñabardura bat, nik Hego Euskal Herritarrei buruzko zera egiten dut, tesia eta aztertzen ditut tartean naparrak. Arrazoi simple bategatik, bere momentuan iparraldeko deportatuek jaso zuten, merezi zuten omenaldia, eta haiek ez dute hemengoei falta izan zaien erreparazioa edo errekonozimendu hori. Si nos enseñáis las medallas que le concedieron el gobierno británico y el Bai, zue urrintikak ikusi, hauen dira, lehenik eta bain eskertu nahi dut Saimarana Fundazio eta Grupo Etxea eta txauna egindako jardunaldi honegatik, eta eskertu ere zuei etortxagatik eta entzuteagatik. Hemen gaur tokatu zaigu guri eta gure eta utzi bizia entzutea, bine hemen ere badire bertze batzuk ere berekin eta bere kuadrilakin ibili zirenak, ez? Hemen badugu Miurako familiakuk ere komertsarean egondu zirenak. Orduan, alde horretikan, ata utzi bezala, etxaunek errandun bezala, bada hainbertze jende, hainbertze egin zutela eta hori ezin dugu atzen. Eta hori jakin behar dugu beti, hor bizi eman zutela, einalak egin zituztela, eta guanikan ikusten dugu Europan eta inbertzelekutan eta munduan horrelako egoerak, ez? Eta hori bai ezin dugula permititio eta utzi. Isabelek esan duen bezala, konturatzen naiz, ikertzen ari naizen enean eta konturatu naiz, deportatuen familiena dela erabat astuta dagoen gaia. Beti hitz egiten dugu deportatuen buruz eta zer bizi izan zuten, baina izugarria izan zen etxera itzuli zirenean eta beraien emazteek sufritu behar izan zutena eta askotan seme alabai. Izugarrizko tara mentalakin eta gaixotasun fisikoekin heldu ziren eta askotan gainera erbestean, Frantzian eta berregin behar izan zuten beraien bizitza. Eta oso ondo induzun apuntea, erabat aztuta dagoen gaia da. Biktima guzti hauen senitartekoena. Esaten inoian bate galdera mapa dauko egiteko. Si alguien tiene alguna pregunta que hacer... Eskertu eta galdera bat. Eta lehenik eta behin eskartzea bai, zeratik honetaz hain gutxi badakigu, nik jarraitzen zaituzte, zuri, Josu Txeka, Leire Arreta, eta interesa horrelatikan, gure momentuan, nirekin harrematan jarria nire harrera izan zen.
baina nik gure jakin genuen ere aitatxik nola matau zen, azaldu zen. Gursetik, konbatiente izan da, gursetik eraman zuten makinotera, eta alemanak, kaso. Pero bueno, asunto partikularra ez da hemen jende asko gala, gaur ez da tokatzen. Baina asuntoa da, eskertu nahi dela, zeratik oso gutxi badakigu honetaz, eta txiripaz jakin nuen nire kasuan. Josu Txokaren Gurs liburua irakurrita, hor azaltzen da Aitona, aitatzi. Eta Lucio Zubillaga Etxarro. Naparra Euskalduna. Eta, bueno, nik Josu Txokari dokumentu batxek ematxetan. Baina, esalia detena edozen kasuan da, eskertzeko dela, eta Sabino Aranak fundazioak egiten lanera honetan, ikarra gustatzen zait, egiten nahi dena, jarraitu dut, eta animatuko nuke horrela jarraitzea, horrelako gauzakin, gana ere jarraitu zaitzen zaitut, eta edozen kasuan esan dutena da nik ere Aitona, zabatu zen, gero Franco baino lehenago hil zen, bueltatu zen azkenean, baina berak beti izaten zuen alemanak oso gaizki, baina frantsesak ia eudek bezain gaizki portatu zen eudekin. Bursen basakeriak egin zituzten, Euskal Herritik hain gertu zauden leku horretan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.